Kaixo, arratsaldeon. Gaur dakarkizuedan ipuina, inuiten tradiziokoa da baita ere. Aurreko asteazkeneko poemarekin lotura badula uste dut. Eta foka larrua arima azala izenburua eman diot. Hola itzuli dut. Inuitak esan genuen, eskimalak, anartikoan. Bueno, hoixe, ezta? Konturatzen zeate, han zurixa da lurra, zurixa da zerua, eta han urrutira ikusten dian orbanak, dira edo pertsonak, edo txakurrak, edo hartzak. Hemen ez da ezer debalde. Haiziak hain jotzen du gogor, bertako gizon emakumeek erropa bera ere alderantziz janzten dutela, parkak eta botak eta amenitzak izoztu egiten dira. Eta esaldizak apurtu hitz egiten dunaren ahotan. Eta sutan urtu entzuten dunak, ulertu deixen. Bueno, han, toki hartan, inguru gogor hartan, bizi izan behin batian, gizon bat. Gizon bakarti bat. Hain bakartixa, urtien joanakin isuritako malkuek masailetan errekasto sakonak marraztu zizkiotela. Behin batian gizon hau eizera atera eta egun osoa pasarren ezer izatu gabe zebilen iluntzen hasita. Ilargixa atea zen alako batian eta ilargixa atea bezain pronto, ura ateatzen zen neurrixan, hasi zen itsasoko izotz koskorrak argitzen. Eta izotz koskorrak argitzen gure gizonak zer datan urrutitxo batian ikusi zuen haitz pintxo bat. Eta haitz pintxoaren gainaldian mugimendu bat, mugimendu leun eta delikatu bat. Zerrote zan eta hasi zan, pixkanaka, poliki, arraunian, haitz hartarantz. Eta urratu ahala, konturatu zan, han gainean zebiltzanak andrazko batzuk ziala. Andra batzuk dantzan, pilutsik mundura etorri bezalaxe. Gusto ari zian nahiarkia pasatzen alagaraka. Eta gure gizonak aspaldi gizaki batekin harremanik izan gabe zehonez, liluratuta haiei begira. Haiei begira gainera ederrak zialako benetan, ilargi esnez egindakoak ziruditen. Azalean puntu beltz zilarkara batzuk zituzten, izokinek udaberrian eukitzen dituzten bezalaxe. Eta esan duguna, dantzan eta alagaraka zebiltzan. Gure gizona isa konturatu ere egin gabe, urak txipili-txapala gerturatu zuen aitzera. Eta beste ze eitekorik ez balu bezala, edo beto esan da, eitekoa horixe balu bezala, zertata kaiaketik salto intzun aitzera. Iruditu baitzitzaion, Andra haiek ikustiarekin bakarrik, bere bakardadia pixka bat leuntzen zala. Urtzen zijoala. Salto egin aitzera, eta zer data han ikusi ditu fokalarru batzuk. Eta fokalarru haiek ikusita, jak hartzen du bat berarentzako. Lapurtu, ebatzi, eta parkaren azpixan iskutau eta haitz multzo baten atzian geratzen da. Andrazkoak beste pixka batean jarraitu zuten, dantzan, halako baten, haietako batek, dai egintzun arte. Ahots, sekula gizonak entzundako ahotsik ederrenarekin. Egun sentian entzuten dian balien txilixoa baino ahots ederragoarekin. Edo udaberrixan, zilipurdika mendixan bera jaisten dian otsokumien algarak baino ahots ederragoarekin. Eta dei hura entzutiakin batera, Andrazkoak hasi zian, banaka euren fokalarruekin estaltzen, eta banaka poliki itxasoratzen. Danak bat izan ezik. Andrietan altuena zanak bere fokalarrua topatzen ez. Halako batian, gure gizonak adoria bildu eta aitzartetik erten da, esan zion, Andre, izan zaitez nire bikote, gizon bakartia naiz. Andriak ez esan zion, ezin zula berarekin geratu, bera besteetakoa zala, urrazpikoa. Baina gure gizonak ez zuen eskarretzi eta tematu intzitzaion, Andre, izan zaitez nire bikote.
7 uda pasatakoan itzuliko dizut fokalarrua, eta orduan zuk erabakiko duzu geratu nahi duzun, ala itzuli. Andrea ez esatera zijoan berriro, Baina ez dakigu zergatik bere gogoaz bestera baietz esan zion. Eta onartu, esan zion 7 urte pasata hartuko dut erabakia. Holaxe ba, juntzian gizon emaztiak, eta halako batian izan zuten ume bat. Deitu zioten Oruk. Oruk mutil lodikote eta harin bat zan polipolitia. Bai, eta amak bere munduko gauzak kontatzen zizkion. Aiteak otsuak edo hartzen arabisa, txikitu edo zatitzen zuen bitartean. Eta oheratzerakoan ere, amak hanke bidian gora ikusten zian odeien formei bere lurraldeko, bere tokiko, bere inguruko animalien formak ematen zizkien edo izenak ematen zizkien. Morsak, fokak, baliak. Hauraxe zan berak ezagutzen zunata. Gertatu zan ordia, urtia jun, urtiak etorri, amari haragia lehortzen hasi zitzaiola. Eta eskamak ateratzen eta erroitzak. Eta hilia erortzen hasi zitzaiola, betazalak askatzen. Errenka ere hasi zan, eta itxumustuka biria topatzen, begirada ere lainotzen ari zitzaion eta. Gau batian, Oruk lotan zeola, hartz baten moduko orro batek esnatu zuen. Baina etzan ama, etzan hartza, aita zan, amari herrieta iten. Eta aitzaren kontra marruskatutako zilarrak ateratzen duen negarra modukoa entzun zuen. Baina etzan zilarra, bere ama zan, negarrez. 7 urte pasa ditut zurekin eta 8. ere aurrera dijoa. Lapurtu zenidan fokalarrua bueltatzia nahi dut, behar dut eta harekin eginda behin nago. Gizonak ordia ez, bakarrik lagako zulata, eta umia umezurtz lagako zulako. Gaiztua zera, esan zion, eta sarrerako kortina albo batera apartau eta alde intzun gizonak. Ama negarrez lagata. Oruk ohera itzuli zan. Baina gau erdixan berriz esnatu zan dei bat entzun zulako. Oruk! Zerrote zan, eta berriz entzun zuen deia han itxaso aldetik zetorrela. Oruk! Oruk! Eta sentitu zuen Orukek jaiki eta dei horretara edo ahots horretara joan bertzula orduan. Ahala moduz, ahal izan zuen bezalaxe jantzen zituen erropak. Ahal izan zuen bezalaxe eta hasi zan korrika dei hori entzuten zuen tokira. Oruk! Itxaslabarrera iritsi zanean, han ikusi zuen itxasoaren erdixan itzelezko foka zuri haundi bat. Buru haundi batekin eta bibotiak bolarreraino iristen zitzaizkiola. Orukek ura ikusita, harengana jo naixan edo hurbildu naixan, hasi zan itxaslabarretik beruntz uretara. Eta han goiti bera zetorrela, zer data fardel batekin egintzun estropozun. Fardel hartu, eta hasi zan arraskatzen eta astintzen, irikizun fardela, eta zer? Amaren fokalarrua. Hartu zuen, eta amaren usaina etorri zitzaion. Eta amaren usainak barru-barruraino iritsi zitzaion. Eta berriz hartu zuen fokalarrua eta usaindu zuen. Amaren harimak barru-barruraino sartu zitzaion oso osorik zeharkatu zuen Oruk. Eta orduan beste zertan pentsatu gabe hartu zuen fokalarrua eta abiatu zen berriz ere presaka bueltan etxera. Amari fokalarrua emateko bitartean han itxasuan zauan foka haundi ura itxasoratzen zen bitartean. Holaxe da, juntzan
oruk, harin amaren gana, bere foka larruarekin, penaz ere bai, edo bildurrez ere bai, ez dugu hori ukatuko, baina hantxen amari foka larrua emateko, iritsi zan etxera, eta hantxen ero izan sukaldian. Amak jasozun oruk, eta jasozun foka larrua, eta eskerrak eman zituen biak honek topatu izanagatik. Eta gero, foka larrua jantzizun amak. Ez ama, etxasu egin. Baina amak ezintzun besteik eta hartu oruk besapian eta horroka zebilen itxasorantz egintzun korrika altzun bezalaxe estropozuka bertar arte. Iritsi zanean, urrertzera, urrertziela azun, umia, ama, enazazulaga. Eta momentu batez ematezun amak, atzera ingo zula eta umiakin geratuko zala. Ez zinordia. Zerbaitek dei egiten zion, bera baino zaharragoa zen zerbaitek. Denboria bera baino zaharragoa zen zerbaitek deitzen zion. Orduan, amak, maitasun paregabez behiratuz oruk hartu zion esku artean hartu zuen bere aurpegia eta bota zion, putz egin zion, 1, 2 eta 3 aldiz. Eta orduan, hartu zuen umia, besapian, altxorrik preziatu nabalit bezalaxe, eta abiatu zian biak itxaso barrenera. Zailtasunik gabe hartu zuten arnaz biek itxasuan amak eta semiak. Eta gero eta barrurago, gero eta barrurago, gero eta berago, gero eta sakonago, iritsi zian foken badiara. Han ikus dituzten, hainbat gizaki berriketan, kantuan, dantzan, zerbait jartzen. Eta halako batean, aurreko gabian ikusi zuen, orukek ikusi zuen, foka, haundi, arek, iloba deitu zion. Ze moduz orgoian alaba. Alabak begirada apartatu zuen, eta min egin diot niregatik dana eman zuen gizonari. Baina ezin dut bertara bueltatu, preso izango nintzatekean eta. Eta gero aiteak aletu zion ilobagatik, zer egin bartzun ilobak hangeratuko tezan, baina amak esan zuen ez zala oraindik bere momentua iritsi. Bantxin pasa zituen, egun batzuk, gau batzuk, 7 zehazki esan da. Eta antzeuden bitartean, amak beraskuratu zuen bere azala, bere hilia, bere begirada, igeri egiteko ere etzokan bat ere zailtasunik harin zebilen aman. Baina 7 egun pasata, oruken alde banatan jarri, ama eta aitona, eta goruntz lagundu zioten ezbaitzan oraindik oruk geratzeko momentua. Eta gora iritsi zian lurreraino eta hantxen lagazuten oruk. Ni beti izango naiz zurekin, esan zion amak. Nik ikutu dituten gauzak ikusi dituzun bakoitzean, nik egin dituten eskulturetan ikusiko nazu, nik erabili dituten tresnetan, eta behar dezun guztietan deitu hemen izango naiz eta. Ama eta aitonak besarkatu zuten, eman zizkioten musuak, nahi beste, behar beste, eta hirurak lasai geratu zianean, ama eta aitona itxasoratu zian. Handik aurrera esaten dute ume hura, istorio kontalari, kantari eta asmatzaile izan zala, eta danborra inork baino hobeto jotzen zula. Eta zergatik, txikitan, itxasoko fokek, izaki sakratuak, itxasora eraman zutelako eta handik bizirik atea zalako. Eta esaten dute baita ere, noizean behin ikusten dutela oruk, aitz pintxo batian, kaiak batian junda, belaunikatuta, aldiro agertzen dan foka batekin hizketan. Eta hori alabazan eta ezpazan, sardadilak alabazan, eta irten dadila zuen etxeetan, espero dut gustau izana. Ondo izan, aio!